Eguzki sistema! Gure planetatik espaziora joan gara gure nabearekin eguzkia izeneko izarra ikertzen. Izar gehienak gas gorriz osatuta daude, eguzkia bezala. Distira iraunkorra du eta argia eta beroa bidaltzen ditu espaziora. Konturatu ginen beste astro batzuk bere inguruan biraka zeudela. Orduan beste astro horiek ikertzera joan ginen. Astroen artean, 8 eguzkiari buelta ematen diote. Horiek planetak dira. Gure nabeko makinekin euren ezaugarriak ikertu genituen. Eguzkitik gertuen dagoen planeta da Merkurio. Bere diametroa 4.877,4 kilometrokoa da. Eguzkiari bira bat ematen 87 egun eta 23,3 ordu behar ditu. Eguzkiarekiko hain gertu dagoela eta oso distiratsua da. Merkurio eta gero beste planeta bat dago, Artisarra du izena. Dena izotzez inguratuta dago. Bere diametroa 24,7 egun behar ditu. Lurra planeta bakarra da bizitza duena, ura egoera likidoan dagoelako eta atmosfera duelako. Bere diametroa 12.752 kilometrokoa da, eta eguzkiari bira bat emateko 375 egun behar ditu. Satelite natural bat du, Ialgia izenekoa. Ondoren planeta gorri bat aurkitu genuen, Marte da. Bere diametroa 1.794 kilometrokoa da, eta eguzkiari bira bat emateko 626,88 egun behar ditu. Martek bi satelite ditu, Phobos eta Deimos izenekoak dira. Martek so batzuk dituela konturatu ginen, kraterrak dira. Marteko sumendiak harriak eta laba botatzen zituela ere ikusi genuen, eta lurraren kontra talka egitean kraterrak egiten dituzte. Marte eta gero 5. planeta bat aurkitu dugu, Jupiter izenekoa. Bere diametroa 144.994 kilometrokoa da, eta eguzkiari bira bat emateko denbora 11 urte. Jupiterren mantxa gorri handi bat dagoela konturatu gara. Pixka bat aurreratu eta haize bortitz bat botatzen duela konturatu gara eta bizkor urrundu gara mantxa gorri handitik. Hau Jupiterren asteroide bat da, Gaspra. Ekaitzartetik atera ginenean, lasai geundela gure nabean Saturno ikusi genuen. Bere eraztuna izotzez eta 27 egun behar ditu. Bere diametroa 120.526 kilometrokoa da. 7. planetak Urano izena dauka, teleskopio batekin aurkitu zutela jakin dugu. Bere diametroa 51.118 kilometrokoa da, eta eguzkiari buelta bat emateko 84 urte 3 egun eta 15,66 ordu behar ditu. Eguzkitik 8. postuan dagoen planeta Neptuno da. Eguzki sistemako haizerik bortitzenak jasaten ditu. Bere diametroa 59.572 kilometrokoa da. Eguzkiari bira bat ematen 164 urte, 288 egun eta 13 ordu irauten ditu. Begiratu konparazio hauek. Bade batean gure nabea imanikarari baten erakarpen indarragatik erakarria izan zen. Zulo beltz baten inguruan genbiltzan eta bere gravitate indarrarekin xurgatu nahi gintuen. Motore guztiak topera jarri eta kostatuta urrundu ginen handik. Lan horretan geundela, arkaizateak erortzen hasi ziren. Meteorito hartatik irteteko gure
pilotuaren trebezia guztiak behar izan genituen. Eskerrak zuztaiak eta gero, ikuskizun paregabea agertu zela gure begi aurrena. Kometa. Ziztu bizian zerua zeharkatzen duten gorputz argidun politak dira. Itxas argitsua dute. Eguzkitik izugarri urruntzen dira, gero berriro asko hurbiltzeko. Eguzkeren inguruan dabiltza biraka. Hodei koloretsu bat ikusi genuen, nebulosa bat zen, ikaragarri polita zen eta bertan sortzen dira izarrak. Inoiz ez genuen horrelakorik ikusi. Jupiterren eta Martitzen artean dabiltzan planeta txikiak asteroideak dira. Begira zeruan izar eder horiek. Baina eguzki sistemak sorpresa bat zeukan gu agurtzeko. Kometa bezain ikusgarria. Meteoro bat lurraren atmosferan sartzearekin batera sua hartu eta sortzen den izarruxoa. Horrekin agurtu gintuen gure bizilagun berriei, eguzki sistema. Egileak! Aitziber Errazkin, Biki Zarriegi, Manu Izagirre! Asier Iriondo. Oier Romano.